Egunon denari, izugarrizko poza ematen dio hau dena bete-bete akustea beste urte batez, belaso hau, goitino lepo ina ikustea, eta, bueno, ongi etorri maiatzak bat hontan goizutako txondorrera. Bueno, denak aitu izango du, mundu guztik urre horikin amesten nula, ez? Bitxik diala, eraztunak diala, denak urre horikin itxutu. Bueno, basan barra izet guko lokoik ez auriola. Hortaz nahiko pobre gabiltzala. Goizutan ez du bitxitei handikan izan, eta iasan poltsikok ere ez diu urre horikin hautsiko. Inola sai, ez gaude inmidikan pasatzeko, herri honek beste urre mota bat izan dulako. Mende luzetan zehar, 14. mendetikan 19. mendera, goizutak beste kolore bateko urrea izan du. Eta gaur, aberaztasun horrek elkartu ditu hemen. Urre beltza edo ikatzak. Batzuk bitxik kajatan gordetzen zuzten bitarten, goizutaran altxorretako bat mendin topatu ziteke. Ke eta su arten. Eta bitu, urre horia ezin daian, ez ziu berotzen, mino gure urre beltzak, goizutan egondian, 26 burdinolan motorra eta goizutaren itxek berotzen zituen beste. Beraz, hemenek aurrera hongi pentsatu abez urre nahi odunez, urre horia do urre beltza. Gaur, hemen elkartutu, jakintza zarrak, menditako eurra, tauzuelanan indarra. Gure txundarra hemen txeraukiu pres, eta zuk berriz ere bizia emango dio. Piztu eranekin, txundarru saiak herriko bazterrak hartuko jo. Eta txondorran bueltan, txondorgile izan nahi duten guztik, eunak eta gauak hementxe irauko txuzte. Gure historia bizikan dola, ahaztu gabe. 2011ko feritan ingun olen biziko txondorra, 23 bigarrena eta urten 3. daukio hementxe. Piztu erakin neurra poliki osiz join da, azkenen ikatza lortu bate. Eta prozesu hau dena, gaur bertan martxan jarriko du. Eskerrik asko, txondorran piztu ere ikustea atorrizaten guztiri, eta asko gozatu gaurko egunaz. Gero eta jende gehiago elkartzen da, adin ezberdinetako herritarrak, neskak eta mutilak. Soka beren tiraka ikustea arun politia da. Eta eiasan arro egoteko modukoa da. Goizutako auzolanan bizitasuna hementxe do. Txondorrankea bino indartxugo. Bino, taldea handitzen nahi den arren, 3. txondorrontan, pertsona oso berezi baten falta sumatzen du. Nabaria da utxunea, bino nabaria da aldimeren, gure arten utzizun arrastoa, Jose Ramon. Pertsona implikatu bat, eta gure ondaren babesle suitsua. Isungabe garbitzen dela, txondorra jartzen dela, beti zinauden hor, eskuk zikintzeko beldurrikan gabe. Launtzeko pres, eta batez ere beti emateko go handiz. Horretik anotzak, aurtengo txondorra hau ere ire omenez piztuko digu. Aurreko txondorratan lan asko itez gain, bazinunikeko beresi bat. Zu izan za gure txabolako ingenieroa. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo.
Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina horrela, ez zen gehiago txoria izango. Baina horrela, ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Zure zarri eskorra da irezkorra, edo zerroi dut desira zuri begira. Ni zugan da zunigan, naiz dakidan, zarela hain besarka ezina, hain azezina. Beganekin, urrun zaude eta gertu, sentitzen zaitu ni. Lagun gargauak esan adi zergaitik, irripar batekin ez zaude nirekin, lasai maitia ulertu, zergaitik ere. Ezin edan bizi zu gabe, zurekin baina zu gabe, non zaude. Eskerrak mateko ordu haietu ziu. Proiektu honek jende askon bultzada behar izan du, eta gaur izen batzuk aipatu beharren gaude. Pixkanaka honek hurbiltzan nuke, Ansa familia, Apezetxea familia, Elama eta Goizutako talogilek. Mesedez hurbildu honera pixkanaka. Bueno, hasteko, Ansa familiari eskerrik asko. Hirugarren txondorra da zuen belaso politontan itendula. Ta txondor plaza iteko leku dotore eta egokia da zuen belaso hau eta eskuzabaltasuna bihotzi eskertu nahi nintzuten. Erakutsi. Aldi. Argazkia bertso batekin. Bueno, taldi beren eskerrik beronak baitare, Apezetxeari, Elamari eta Goizutako talogileri zuen launtza ezinbestekoa izan delakoz txondorgile elkartentzat. Eta aurten eratetzeko. Eskerrik asko joziotek. Eta eskerrak eman nahitu proiektu hau babesten zuten zuetako bakoitzari. Ta nola ez, egun horietan guztitan, lanera, eurra moztera, horbelbila, txondorra itera, modu batera hobestera, txondorran parte hartu zuten guztiri, eskerrik asko, txondorgilen partez. Eta, bai, talogileri ere hori da, bai, bakoitzan zabana. Arnasbide, Tximini. Alkatea, Egurmetaren, Euskarri. Horbela eta lurra, babesgarri. Txondor bat, 2, 3. Gure arbasoen ohitura zarren, aintzindari. Mirua, zaindari. Sugarrak gure bihotzeko taupaden betarri. Zu urre beltzaren giltzarri. Kearen inguruan zigizaga zagia dantzari. Gure herriaren bizigarri. Eskerrik asko Ama Lurrari.
Herri honek 900 urte ditu, gutxi gora bera. 14. mendetikan ikatza dokumentatua agertzen da gure hemengo lanbidetan. Eta zergatikan? Hemengo izutan bertan 26 burdinola baino gehiago dokumentatuta daude. 26 burdinola. Burdinolak ziren garai bateko industria nagusiena. Burdinola txiki batek 20 lanbide, 20 postu sortu zezaken. Baino handi batek 80. Baina ez ziren denak hola gizonak edo burdinolatan lan egiten zuten gizonak. Baizik eta zeharkako lanpostuak ere sortzen ziren. Haien artean ikazkinak. Burdinola batek sortzen zituen lanpostu gehienak ikazkinentzako ziren. 2023 egindako txondoraren ikatzakin piztuko da. Baita ere, Aintzin herritik, Aintzin Nafarroko herria, ekarri dute ikatza. Elkaurutik ere, Ultzamatik, ikatza ekarri dute. Eta baita ere Berritxutik, Bizkaiatik. Beraz, ikatzoiekin, requerimiento de la Cámara de Cortos al Concejo de Arano. Producir leña y carbón en los montes del término de Arano, con citación para comparecer en casos de alegaciones. Badira gertakizunak hemen, badira historio batzuk. 1689 urtea, el fiscal contra Martín de Buizi y Juan Bautista de la Astiria, sobre agresión a Francisco de Orendain y Martín de Echeverría, oficiales carboneros, en el monte de 5 Robles de la villa de Goizueta, con resultado de muerte de Francisco de Orendain y hurto de un carnero. 1924 urtea, el fiscal contra Francisco Antonio Loperena, José Ángel de Orendain, Joaquín de Unsari y Fermín José de Ustari, vecinos de Goizueta, presos por hurtos y raterías en chozas en el monte de Berástegui, sobre confirmación de la sentencia de la Real Corte en un pleito relativo a la imposición de penas por escalamiento y fuga de la cárcel de la villa y agresión con resultado de muerte a Juan Antonio Vidaurre, carbonero natural de Villagona, residente en Goizueta. Orduan ikusten duzuena da hemen betidanik egon direla ikazkinak, eta oso garrantzitsua zela ogibide hau zonalde hauetan. ¡Casolano! Casolano! Ikusten eta bizkaiak, garen brasa botaka, oain tximinea pixkanaka, betarria izena du neurkuska txikiz betetzen da. Goitino haietu arte ez, orduan, hagan launtzat, hagan makila luze horrekin, pixkanaka betarri hori konpaktatu inen dute. Hemen daukadana, arbil jokia txondorreko lurra zanpatzeko erabiltzen zen. Eta lurren zeuden puska hundiak baita ere zanpatzeko. Arbil jokia. Eskerrik asko, Irubia edo ikatz txikia zen etxetan gelditzen zena. Hau da, ez du balio saltzeko, ez zuten behintzat erabiltzen saltzeko baizik eta etxetan gelditzen zen ikatzen. Denan arteko lana izaten zen, eta guztien zuten bezala jateko eta edateko ikan falta. Hala ere pentsa, ze eurra erretu nahiko zela esango luke. Ordu metikusi behar du, kezu eta getxuri hori atetzen dela, hemendik aurreako 2 astetan zehar. Zatakin itxiko du, pixkanaka, brasak piztu diun zuk ikatza eosten joteko. Bueno, Xavi,
Eskerrik asko beste behin ere, goizutara tortzetikan. Pixkot gaur nahi ginuna zen, azkenen gure goizutak izena mundun barna eramanduk. Zabaldu du mundun barna ire kantan bidez, eta zubitik zubira saion. Gure zaidantza Euskal Herri erakusteko aukera eman nuen, Esne Beltzako azkeneko kontzertu nire Bilbon presente ondu ginen, eta horretxegatik eskerrak edo hori eskertu nahian gonbidapen hau inu gaur hiri. Oroigarri gisa, igual, han elorra bingurun txondorri jenaziko izan mendik aurrera edozin momentun, eta bueno, guk erreminta txikin, aurrena maketatik hasi, eta perikia regalatuko du, hau duk, zulok tapatzeko eta lurra muitzeko media luna modukoa du eurrezkoa, eta hemen esaldi batekin. Ire kanta goizutako kantak, esaten dik, hartu arbaso noitura zarra eta piztu gazten barrengo izarrak. Bueno, gu pixko taldatu digu, eta eslogana sartu digu, hartu arbaso noitura zarrak, piztuz txondorrikatz eta sugarrak. Eskerrik asko Xabi. Eta badu jakin mila goizuldarrak, zurik uste dulako, zuk ere bazulako sentimentu bat, olako begirada bat goizutari, eta gaur akorestuko du galdetzeko. Zerk ekartzen zituzu goti, izokina bezala? Bueno, ni Inatzukoa naiz, eta goizutakin beti ukidu Inatzuk oso harreman estu da, eta gaina eski txikitatik hemen ibili naiz. Beti etxian bezala sentitu naiz hemen, herritarrak la hostia dira. Esaten nahi dira, nik eman detela zegitza, baina benetan nik eman ez dut, nik jaso egin dut, goizutarren gandikan. Eta mendikan bihotzez eskerrik asko. Gaurkoare, pena bakarrak handi atxea hemen ez dut dira, eskerrik asko. Lucia eta Enekon artean oso ongi esplikatu dute prozesua, eta txondorra esan bezala, eurra poliki eosi iten da, bai? Eta gero ikatz bihurtu, gure urre. Zure sormen hortan, abeslari bezala, edo triketilari bezala, edo artista bezala, zure sormena nola izaten da? Zua poliki eosiz, zu garra? Bueno, ni zuharrakoa naiz. Momentuan ateratzen dana egin, bihotzetik ateratzen dana, eta, bueno, gauza asko daude esateko, eta musika uste gauzoik esateko arma oso ona dela. Eta euskaldunak izate hori, garra hortan eba dugula, ez? Ni garrakoa naiz. Erki, axe, muitzen dugera plaza. Txondorrak, ikazkina, oain urrengo astetan, hor txongo dia unero, 24 orduz, goiz eta gaur, vigilantzin. Oso importante izaten da ikazkina erneotea ken koloreri behira. Ke zuria baldin bada, eurra eusten nahi da, eta lasai ongi dituzke ikazkinak. Beltza baldin bada, erretzen nahi data, eta erretako ikatza, ezki. Eta urdinean deneen, ja, hasi gintzezko ospatzen, ja, bukatzen ari da, bukatu da. Ikatza badu, ja. Zu plaza batera joten zanen, abeslari, tiketilari, zure taldekin, ze ikusi behartzo, zer ere behitzen dizo, jakiteko plaza ongi diola? Ez dakit. Ni egia zen, jendean arpegia, zoriontasuna, trikitixa zoriontasun instrumentua da. Eta horren bilakuten naiz, ez? Taldeko asko erotzen jutz, kantaz aldatzen alako batian, jendia gusto ikusteko, eta bide batez hemendik gaina, txalo bat eskatu nahiko nuke nire taldeki dientzat, bereiagatik ni hemen eban nago, eta gautela Aitor, dezetare bai. Eta, bueno, trikitixan hain abesti sutsuak ez dianake konplizidadea eskatzen du, ez? Azkenian abestitan esaten dugun guzti hori jendiak sentitu behar du eta jendiak
bizi dugu, Euskal Herrian kontatzen ditugun gauza asko, eta nik uste konplizitate horren bila ere juten gara. Eta lortu, askotan. Ara, burua jontzik. Ez que guztuan egon nahitzen. Vale, hori da, guk gaurko txondoran piztuera eta aurrekona, azkenen da gure arbason, oitxurak eusteko, guk ikasteko, gauza askoia ikasten honetan, eta gure ondorengok ere eusteko horreri, ez? Zuk, trikitisa hementxe do, ze arrasto, ze ikatz utzi nahi zo, zer da ondorengo belaunaldi hori utzi nahi diztena trikitisakin? Nik utzi, nik egin bat, utzi behar dugula argi, gustatzen zait, esaera bat, izen zirelako garelako izango dira, eta nik uste garko gazte jakutsi behar dela ze izan gehan, eta hortikan bide eman ze izango gehan, ez? Hoi, nire ustez, garrantzitsua hori da. Eta, gero gustatzen zaitena da, besti bat itxen dezunean, zuk itxen dezunean, ja, zurea ja ez danean, herrian abizurtzen danean, da herriak abesten du, beria beliz bezala, eta horrek ez dakaitzik, ezeko bida politiera. Galderakin bukatzen hasteko. Txondorrari, esan du bezala, eurra ona bota behar izaten da, eta eurra txarra botzen baldin bada, ikatzare ala modu batetzen da. Askotan, bizitzak jartzen ditu eur gorrak, harrikoz gorrak, eta txondorrentzako txarra baldin bada ere, pentsatzen dut sormenerako batzutan onara izango dela. Eta ikatz onak ate ditezkela, nahiz eta kolpe hondik jaso. Ez dikit bazun, olako kolpen batetik, sortutako abestin bat. Asko. Leno bat joet, Izarri Eskorra adibidez, 17 urtekin Iker Amiema da Jon Benito galdu genitun, eta abesti hori oraindikan entzuten da, ondik biziri dago. Eta beti esaten dut, aztenetan ez dela sekula hiltzen, eta gaur Iker Amiema eta Jon Benito hemen da gurekin. Eta maiz, bere abestik gure intxu eta gure dira jo esateko erabili izan dutxu. Eskerrik asko. Eta oain galderak bukatuko txu, eta zu irakaslea za, nire bezala, eta pentsatzen dut nire bezala ikaslekin jostaka biltza gustatzen zizula. Orduan joku txiki bat ingo du. Trikitisakin, claro. Esango dizut, galdera bat ingo dizut eta zuk doinua jarri berari. Edo soinua, nahi zu nahin, zure trikitisakin. Txondorra piztuzun momenturi, gaur hemen goian, zer doinu batuko zineke? Bidean zoa txirrikitarrak dago, Ezueta zure baitan dena pasatzen da egoki, zubi handiak banatzen zaituzu, zubi handiak elkartzen zaituzu, hartu arbasoen ohitura zarak, piztu gaztean barneko izarak, bien artean goxatzen dira ametsak, elkarrekin alaitzen dira jabeltzak. Berriz, irabaziko Aragonek. Piztu, eta guain barrenen, poliki, eurrai da egosten. Egosteko momentu horreri, ze doinu. Poliki, etxean ditugulako, pixkanaka. Tristunez dugu bale,
bihotza. Herriko seme alaba, herritik urrun daudenak, nahi ditugu elkarrekin, gurekin denak. Barutik kanpotik dira, herria indartzen ari da. Lehenbailenek gari behar dira, presoa Euskal Herrira. Etxera, apai. Este parada lo ditzezkigu. Lanera, bakarri du, Txondorran zaintzan, egun eta gau luzek ere joten dira. Gau luze horiek, egun luze horiek, ze doinukin. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizi, ez da mespan nire nahi alabezi. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Penatako bago, Azkena. Abertze doinukin bukatu dezakeun. Gaurko hau. Ere bukatzeko eskerrik asko, hau da azkenekoa, eta hemen utzi dezitut. Gura gutarrak. Ikatza, koste bartziu pixkote, oaindekan. Bino, ikatza ingo da, ke urdina ateko da, ikatza izango du, atereko du, salduko du, eta ospatu ingo du. Ospakizun hori, ze doinukin dezakegu, ikazkinak. Akaro, guain doble lana. Etzean prepatua, Eskerrik asko mozor hori, eta gaur goizutara hurbildu zatenari. Ta nola ez, esker berezi bat, Xabi Solanori, oin ez dugusten jakamuz latika. Gurekin izateagatikan, eta momentu politoneri, batzure indarra eta doinua patzeagatikan, Eta, gaurkoa badakio hasiera besteik ez dela, oain hasiko baita txondorgilen lana, oain hasiko da, egunak eta gauetan txondora zaintzeko lana. Orduan baita ere, txondorra, ikatza erosten nahi den bitarten, zaintza txandak euran gozea setzea eta sua zaintza tokatuko ziu denari.
Gonbituk zaute egun horietan hurbildu nahi zuten guziri, eta gaur, badakigu ospatzeko eguna daukiula, bazkaria daukigu, gero esan bezala arratsalden berriz ere betarria botako diu txondorari piztua mantentzeko, eta denak ongi etorrik izaintzatela bai gaur eta bai ondorengo astetan. Eskerrik asko.